Galatzea eta bizka delai hori, nebulosari, argitzen batean frogarik ez dakagu, noski ez da frogarik egoten inoiz, baina erakunde militar batean jerarkia egoten dela, hori oso gauza garbia da, eta beheko guardia zibil argun batek, edo soldado raso batek, inoiz ez du egiten, olako hilketa bat, goikoaren agindurik gabe. Inoiz edo, ia inoiz ez. Iñaki Itxaberen aurretik, aurtet asko luzatuko, baina gero jakin genuen Iñaki Itxaberen gana joan aurretik, joan zirela, joan zelaia Oñatiko enpresarioaren gana. Marietan bere txarratzateko xeireta edo. Agertu ziren bi morroi, paisan uskan zirik, baina bota militarrekin, agertu ziren bere txaletera, sukaldaria atera zen, zer behartutzen galdezka. Ikusi zuten hankotxe asko zeudela, joan zelaia bere lagun bat zegoen, eiztariak eta bar, bazkalundoen. Jende asko zegoela ikusi zuten eta ezin zelak gintzarik egin, eta blot hartu eta joan ziren. Sukaldari horrek joan zelaia izan zeu, zelaia izan zeu, bere ala nizu nortzen. Hola, bi morroi. Zelaia oso ordurik gari zen, zelaia abisu bazuen, bere atzetik zebiltzara, zerrendan zegoela, militar batek laguna zuen, lagun asko zituen zelaia, eta Arabako militar bat bazuen, eta militarrarek esan nazion lehen hau joan zelaia, ten cuidado bete de aquí porque estás el siguiente en la lista. Orduan zelaia bazuen abisua, eta hori ikusi zuenean, segituan ulertu zuen hain ezertara etorri ziren, eta hurrengo egunean iparralde alde egin zuen, eta negon zen urte eta erdi, ona itzuli gabe. Horrek gutxe egin ondoren, guk uste dugu horra Legutioko kuarteletik bantzirela, horren ondoren uste dugu etorri zelaia agindua.